Egunon, historia zaleok. Ongi etorri ikusgelarako saio berri batera. Aikatu momentutxo bat. Bai, ikusgela historiako saia. Bai, Daniel naiz. Bai, esan. Claro, bai. Bai, oentxe, bai, entzuten dizut. Gaurkoan, nik uste, hobeto izango dela linea hau zabalik ustea saio osoan zehar. Egin kasu. Gaurkoan, zuekin, Sorgin Ehiza Euskal Herrian. Sorgin Ehiza hitz egiten dugunean, nahi gabe erdiarora bidaiatzen dugu automatikoki asko. Zuri ere gertatzen zaizu? Ba ez da hala. Ez erabat, behintzat. Edo hobe esan da, ez Euskal Herriaren kasuan. Lehenengo Sorgin Ehizak 15. mendean gertatu ziren, Alpeen inguruan. Ondoren, mende amaieran Pirineotara iritsi ziren. Euskal Herrian 16. mendean bizi izan zuten puntu gorena, modu batean esatearren. Europa osoan gertatu zen fenomenoa izan zen, eta kualitatiboki Euskal Herrian garrantzia berezia izan zuela esan genezake. Euskal Herriko Sorgin Ehiza Europa osoan eman zen sorginen aurkako histeria kolektiboaren barnean ulertu daiteke, baina ezaugarri lokalak ere izan zituen. Ordurarte, egon bazegoen azti edo sorginen inguruko iruditeria kolektibo bat, baina garai horretan lotu zuten lehendabiziko aldiz sorgina heresiarekin edo deabruarekin itun bat sinatu duen pertsonaren ideiarekin. Sorginkeria fede zein doktrinatik desbideratzeko modu bezala ikusten hasi ziren eta neurriak hartu zituzten. Bitxia da, 15. mendera arte zigortzen zena sorginkerian sinestea zela. 1984. urtean Inozentzio Zortzigarrena aita santuak sorginen aurka argitaratutako bula papalaren ondorioz sorginkeria bera zigortzen hasi ziren. Hau da, sorginetan sinestea zigortzetik pasa ziren sorginetan sinestera. Genio! Jarrera berriaren aurkako idazkiak ere agertu ziren. Martin de Andosilla apaiz nafarrak adibidez De Superstitionibus idatzi zuen, sorginen existentziaren aurka eginez. Sinisten zutenen artean, Alemanian argitaratutako Mailus Maleficarum idazkia da ospetsuena. Sorginen mailua! Dirudit Chris Hemsworth. Edo, Fray Martín de Castañagaren Tratado muy sutil e bien fundado de las supersticiones y la hechicería. Idatzi horietan, sorginen ezaugarriak jasotzen ziren, nola identifikatu eta ehizatu. Bai, Hogwartsen spin-off bat dirudi, nola aurkitu eta ehizatu sorginak. Inprentari esker, ideia horiek ziztu bizian zabaldu ziren Europa osoan zehar. Testuinguruan jarri zaitezten, jakin behar duzue garai haietan erlijioa gizartearen elementu kohesionatzaile nagusia zela eta berak gidatzen zituela komunitateen egunerokotasuna, ohiturak eta joerak. Erlijioa bat, bakarra, estatua bezalaxe. Tira, bakoitzak berea. Erlijioa eta estatua esan nahi dut. Erlijiotik kanpo zegoen edozer gauza gaizki ikusia zen eta hortik kanpo kokatzen zen oro zigorra jasotzeko arriskuan zegoen. Zaku handi horretan sartu zituzen hainbat gauza eta mesfidantza horretatik hasi zen sortzen sorginen iruditeria. Sorginak emakumeak izan ohi ziren eta horretarako bazuen azalpen bat erlijioak. Ondo heldu aulkia, kurbak datozela. Garaiko erlijioaren ikuspuntutik emakumeak sortzez ahulagoak ziren, tontoagoak ziren gizonak baino, eta ezin zituzten euren pasioa kontrolatu. Horregatik, deabruak errazago engainatzen zituen. Ondorioz, Europa osoko sorgine izen 80% emakumezkoak izan ziren. Abixatu dizuet, ikusten, misoginia esen asmatu ordenazimenduan. Beste alde batetik, gatazka sozial eta ekonomiko garaiak ziren horiek ere. Este sorpresa da. Izurriteek, usta hondamendiek eta pobreziak beldurra eragin zuten eta sorginak egoeraren erantzule bihurtu zituzten. Komunitate txikietan, eztabaida pertsonalek, jabetza edo boterearekin lotutakoek adibidez, elkar salatzera eraman zituzten herritarrak. Horretaz gain, Euskal Herriaren hizkuntza eta izaera propioek mesfidantza sortzen zuten. Euskara deabruaren hizkuntza moduan ulertzen zuten garai haietan herderetatik. Espainian, Inkisizioaren bidez eta Frantzian koroak bidalitako ikerlarien bidez, Euskaldunon hizkuntza eta izaerarekiko sentimendu horiek murriztu eta zapaltzen saiatu ziren.
Hala ere, eta famarik txarrena inkisizioak hartu bazuen ere, hegoaldeko kasuan auzitegi zibilak izan ziren zigorrik gokorrenak aplikatu zituztenak. Adibidez, Nafarroako lehen eiza 1525ko ekainaren 19an gertatu zen Auritzen. Bertan, auzitegi zibilak parte hartu zuen eta licenciado balanza izan zuen buru. Torquemada Nafarra bezala ezaguna zena. 100 pertsona izan ziren salatuak. 53 ondareak galtzearekin izan ziren zigortuak eta beste 5 eta 10 artean erailak izan ziren. Auritzeko elizaren aurrean. Nafarroako konkista nahiko fresko zegoen oraindik gainera, eta Sorgin Eiza familia legitimistak zigortzeko tresna ere izan zen neurri batean. Hau da, estatu modernoa eraikitzen ari ziren, eta horrek zentralizazioa zuen helburu. Sorgin Eiza erresuma periferikoak diziplinatzeko tresna erabilgarria izan zen. Amaitzeko, estatu modernoaren sorrerak emakumeen gorputzak, rolak edo sareak deseraikitzea ere ekarri zuen. Bale, bai, no, ez, berdin dio. No, pues pentsatzen nuen igual barregarria zela edo. No, bai, berdin da, bai, lasai, esango diot, esaten diot, bai. Beira, kontu, gaur egungo sorginak mito bat dira. Alde batetik, beraian inguruan irudi mitifikatu eta romantiko bat eraiki dugu, non emakume hauek aintzinako ezagutzak gorde eta transmititzen zituzten, eta bestetik aldiz, mitoaren eraikuntza hau mozorro den mesedetan elikatu izan dugu. Errazak, edabeak, sudur luze okerrak eta barrekin, nolabaiteko aura bat eman nahian edo. Oso gaizki dago. Zehatzago esan da, estatu moderno eta zentralista horiek ezarri nahi izan diguten irudi baten mesedetan izan da. Esan dizuet, gaur fuerte gentuzela. Berez, sorgin horiek jatorrian pertsona normalak ziren zu eta ni bezalakoak. Eta haiek seinalatzeko motiboa emakumeak izatea zen beste edozeinen gainetik. Estatu modernoaren sorkuntzak patriarkatuaren errotzea ekarri zuen. Eliza, estatuak eta kapitalismoak bat egin zuten helburu horrekin. Lanen banaketa sexuala etorri zen, emakumeak eremu publikotik kanporatuak izan ziren eta amatasun eta kastitatera bideratu zituzten. Estatuak biztanleria eta eskulana behar zuen, beraz, amatasuna sustatzearen aitzakian, emagin eta sendatzaileak begipuntaren xebean jarri zituzten. Zergatik? Naiz eta erditzen lagundu, batzuetan abortatzen edo haurdun ez geratzen ere laguntzen zutelako. Horretaz gain, aldaketa garaietan eliteek errudun bat behar izaten dute gizarteko sektoreak disiplinatu eta orden soziopolitiko bat finkatzeko. Galdetu bestela irakaslei, edo transpertsonei, edo gutxieneko razialei, edo ez dakit, taoko langilei. Garai hartan, sorgina zen marko normatiboaren elementu gaitzesgarriena, eta bidean emakume guztiak disiplinatzeko baliatu zuten aukera. Sorgin guztiak zigortu eta akabatu behar ziren. Inkisizioak paper garrantzitsua jokatu zuen Sorgin Eizan. Lehen inkisizioa Frantzian sortu bazen ere, ezagunena Espainiako inkisizioa izan zen. Inork ez du Espainiar inkisizioa espero. Txiste hau ez badezute harrapatzen lasai. 50 urte ditu. Normala da. Ni naiz arraroa. Gaztea naiz berriro ere. Espainiar inkisizioa errege katolikoek sortu zuten 1478an. Inkisidoreak polizia indar bat ziren eta herriaren salaketen bidez eretiko ustekoak atxilotu eta epaitzen zituzten. Aitorpenak lortzeko torturatu egiten zuten eta beraiek gidatutako prozesu baten ondoren errudunak zigortzeko ardura eta eskubidea ere bazituzten. Azkenean, asko zerrezagoa da irabaztea arbitroa zure taldean badago. Hala ere, eta lehen aipatu bezala, hegoaldeko kasuan eta Nafarroan bereziki auzitegi zibilak izan ziren gogorrenak. Kasu batzuetan, inkisizioak bidalitako ordezkaria zen zigorraren aurkako bozka ematen zuen bakarra. Euskal Herriko Sorgin Eizako prozesurik ezagunenak, hala ere, Lapurdin eta Zugarramurdin gertatu ziren. Hor sartzen da jokoan historiak munstro baten moduan gogoratuko duen Pierre de Lancre. Kristoneko euria gaur. Pierre de Lancre Bordelen jaiotako legegizon oso erlijiotsu bat zen. Lapurdiko sorginkeria kasuak ezagun egitean, Frantziako Enrique Laugarrenak bertara bidali zuen 1709an ikerketen kargu hartu zezan. Badirudi ez zela oso pertsona orekatua eta euskaldunen eta bertako emakumeen aurkako jarrera krudela erakutsi zuen. Euskaldunen hizkuntzak, ohiturak eta bizilekuak deabru eta sorginentzako oso egokiak zirela zioen.
Azkaineko plazan, Larrungo zelaietan, edo Hendaiako itsasertzean akelarreak egiten omen zirela eta bertara aurrak eramaten zituztela. Delancrek 100 lagun prozesatu zituen. Jendeak mugaz bestaldera ihes egin zuen eta une batean matxinadak hasi ziren. Delancrek zenbait apaiz ere hil zituen eta azkenean Baionako apezpikuak esku hartu zuen, erregeari gehiegikeria horiekin amaitzeko eskatuz. Urte bereko azaroan Delancrek Lapurdi utzi zuen 100 pertsona zutan erre eta gero. Handik urtebetera, Espainiako koroak antzeko zerbait egin zuen eta Logroñoko Inquisizioko kide zen Juan Valle Alvarado bidali zuen Zugarramurdira. Alvaradok 300 bat lagun inplikatu zituen eta 40 bat Logroñora bidali deklaratzera. Horietatik 12 zutan erre zituzten. Eta nola erabakiten zuten salatuak sorginak ote ziren? Prozesua ondorengoa zen. Lehendabizi salaketa. Normalean urteetan zehar iraun zezaketen zurrumurruen ondorio izaten zen. Edo hainbat kasuetan, harreman txar edo familien arteko lehiak eraginda. Beste batzuetan, akusatutako norbaitek tortura bidez eginiko salaketa bat izan zitekeen abiarazlea. Esan beharrik ez dago, akusatuek ez zutela defentsarako eskubiderik. Tira, hori egia ere ez da. Akusatuek bazuten defentsarako eskubidea, baina askotan salaketak anonimoak ziren eta oso zaila zen defentsarako argudioak topatzea. Bigarren pausoa atxiloketa zen. Epaiketa iritsi artean, herriko ziegetan edo dorreetan giltzaperatzen zituzten. Sorgin dorre ere deitu zitzaien improvisatutako kartzela horiei, eta Europan zehar askok zutik diraute oraindik. Ondoren, galdeketa zetorren, eta 3 fase izaten zituen. Lehena, galdetegia atsegina, ondoren, tortura tresnak aurrean zeudela egiten zena, eta amaitzeko, tortura, bera. Horretarako, atzapaltzaileak, gurpila, potroa, edota bota espaniarra deritzona erabiltzen ziren. Galdetegian, epaileak, nahi zuena esaten amaitzen zutenez, sorgin probak egiten zizkieten. Proba hauek uraren, suaren edo aiztoaren probak izan zitezkeen besteak beste. Eta batzuten zerbait harremanetan elkarren artean. Sorgina ez bazinen, proban bertan hil zintezkeen. Katxik gabeko plan bat dudik gabe. Bizirik jarraitzen bazenuen, proben ondoren aitortza edo konfesioa zetorren, eta amaitzeko kondena edo exekuzioa. Zigorren artean gehien erabilizena ez zen heriotz zigorra izan, naiz eta iruditeria kolektiboak hori transmititu digun. Kasu gehienetan zigorra erbestea, ondareen galera, zigor fisikoa edota lotxa publikoa izaten ziren. Eta kasu batzuetan, bai, heriotza. Azken hori, suaren bidez gauzatzen zen, zigor fisikoaz gain. Zigor espirituala ere eragin nahi zutelako. Ezinbestekoak. Hai, kaixo, Daniel naiz eta behar den bezalako inkisitore bat izateko nire ezinbestekoa aurkeztuko dizuet. Erruleta bat! Euskal Herriko hainbat herritan, bihotz txikiko hainbat pertsonek egin zutena, zeuk ere etxean egin dezazun. Gogoko ez dituzun pertsonen izenak jarri eta salatu irabazlea. Tira, gaur egungo hainbat hedabideetan modan dagoen jarduera bat. Sorgineiza 17. mendearen lehen erdian amaitu zen. Inkisizioak berak prozesuen faltsutasuna hartu eta bertan behera utzi zuenean. Ondoren, ilustrazioa etorri zen 18. mendean. Bertan, arrazionaltasunaren eta zientziaren gorakadak sorginkeriaren aurkako jarrera erabat aldatu zuen. Emakumeen aurkako jarrerak, bestalde, gaur egun arte jarraitu du. Mende askoren ondoren, aipatu beharrekoa da, munduko hainbat txokotan oraindik ere gertatzen dela sorgineiza. Sorgin direla uste denekin, alde batetik, baina baita unean uneko status quoaren interesen alde jendartearen ererio nagusi moduan irudikatzen diren hainbat kolektiboekin ere. Eta ondoren zer, Frantziako iraultza, Jakobinoak, Judith Butler, Dan Brown, Matrixen 3 pelikulak, Wachowski aizpak, Asterix eta Obelix, eta beste hainbat gauza. Oh yeah! Baina berriz ere joan zait pizka bat pintza. Orduan, bitartean, maiteok, hor konpon, eta jan bonbon. Historia interpretazioetara zabalik dago, dakiguna denborarekin aldatu daiteke. Akademiak aurkikuntzak egin ahala moldatzen doa, akatsak egiten jarraituko dugu.